can take the loose and sleep. It's pills to help anxiety. I would take the mess you leave if I could give you what you need. Bueno, Larraitz, hau da, zure liburutegia? Bai. Nik hemen ikasten dute magisteritza, nik TDAH daukot, eta pentsatzen dut, lagundu dezakedala TDAH duten aurre. Eta noiz esan zizuten, arreta gabeziaren nahasmendua zen eukala? Diagnostikoa 6 urterekin egin zidaten, bai. Oso goiz. Konta iguzu, Larraitz, zeintzuk dira arreta gabeziaren nahasmenduaren sintomak? Zer da zehazki arreta gabeziaren nahasmendua? Sintomak normalian izaten dira hiperaktibitatea da bat, dala oso nabaria aurretan, zeren ezin dira geldirik egon. Ezin zinen geldirik egon? Ez. Ni bronka batzuk egiten ematen zizkiate, adibidez gelan zeuden danak korruan, eta nineon gelako beste puntan. Marrazkia bukatzen, azkenean, ez nolako atentzio hori esateko, benga, oaintxe, tokatzen da, hau. Irakasleek ze gauza arraro ikusten zuten, olako jarrerez gain, beste zeo zer ikusten zuten? Azkenean, horretaz aparte, atzeratuagoa negoela beste ikaslekiko, ez? Zenbakiak kostatutzekean pila bat ikastia, irakurtzea baitare kostatutzekean, nahiko zaila izan zen. Haurtzaroko irakasle horiek izan ziren adituen gana bideratu zintuztenak? Ez. Nire gurasoak juntzian psikiatra infantil batera, zala pribatua. Euren kabuz joan ziren? Bai. Ikusten zutelako, etzala eramangarria, jasangarria, etxean zen eukaten egoera? Batez ere eskolan zegoen egoera. Ni azkenean nabaritzen nauen bestiak kizkitera gauza pila bat, eta ni kostatzea dela pila bat, ez? Zure autoestimari eragingo zion horrek? Bai, pixkatxo bat, bai. Gero gainean, horre eskolan, azkenean bulina, eta... Jasan behar izan zenuen? Bai. TDAH daukaten pertson gehienek sufritzen dute bullyinga normalian. Zure kasuan zergatik zen? Nabaritzen zutelako atzean gelditzen zinela klasean? Hortik heltzen zioten edo? Bai, azkenean emozioen asuntoekin adibidez asko kostatzitzean emozioak azaleratzea. Emozioak kudeatzea? Bai. Zure mugimenduak kontrolatu ezintzen dituen bezalaxe, emozioak ere, emozio zurrunbilo batean bizi zinen? Bai. Eta ni gogoratzen dute nahiko denborada txarra izan zela. Zeren azken finean seinalatuta sentitzen nintzen, nintzalako alperra, eta ez dakit, azkenean etiketan asunto hori ez, jartzen dian etiketak markatzei zute pila bat. Bizitza osorako ja. Klaseak egokitu zizkizuten? Gehiago lehen hezkuntzan. Ateratzen ziaten gelatik, PT batekin, laguntzaile batekin, eta arkerako txizian eskemak egitera, planifikatzera, agenda egunean eramatera, oain agenda da nire lagun berezia. Eta lagundu zian hori nire estrategiak, erramientak bilatzen baitare. Institutuan ere, denak jakinaren gainean jarri zen dituzten? Bai, institutura iristerakoan ni neon oso urduri zenen ez nekin
Claro, zan exigentzia gehiago, nik lan gehiago inbar nitun, eta neon pixkator, eta izan hon irakasle bat lagundu ziala prozesu guztian, ez? Azkenean adaptazio modun, ez? Iten zizkian apunte desberdinak, pasatzen zizkian fotokopiak, ezakize, begiratu aste honetan hau, irakurri, ezakizar, eta laguntzen zian pila bat. Eta niretzako izan zen, zoragarria. Gero baita selektibitatean eskatu nauen denbora gehiago. Eta laguntza horiek oso interesanteak dira, zeren azkenean beharrezkoak dira. Eta hori askotan ez dira eskatzen gauza hauek lotxagatik edo ez esateagatik, ez? Bada hor, ez dakit, nire... Ez berdin ez izateagatik. Bai. Eta orain unibertsitatean nola izaten ari da? Ba, oso no. Ni nago oso gustora, egia esan da. Lehenengo egunetik, ja, bazekiten TDAH-a nuela, nire gelan, egin genuen aurkezpen bat, bertan jarri nuen TDAH-a nuela, eta izan zen niretzako aldaketa bat, zeren oain arte ez nahi zain seguru edo konfiatuta sentitu ikaskiden artean, eta guaitxe bai. Izan da momentu oso polita. Unibertsitatean Larraiz ez da arrarua. Ez.